utzi nion gidatzeari, beldurragatik, no? Gero bizikletaz ere biltzen dintzen, baina bizikletaz ere beldurra neukan. Eta gero ja ateratzen kalera. Osea, ateratzen nintzen kalera oinez, eta ere beldurra nuen. Eta horregatik gertatzen momentu bat geratu behar izan nintzen etxaren barruan. Bai. Eta gero etxaren barruan, nok bilatzen du lekua ere, zuri harrapatzeko, no? Bokata egitean zenbara bentsat eskolara gero arratsaldean jateko, askarian, eta etortzen zen pentsamendu hori. Hor, ze daukazu eskuetan, haian daukazu zehozer, egon zara labadura jartzen, jaboiarekin, edo egon zara garbitzen legiarekin, edo egon zara garbitzen etxea, eta gian daukazu zikinkeria, eta... Eta seme-alabak pozoinduko dituzu? Eta seme-alabak pozoinduko ditut. Eta batzuetan etortzen zen irudia, nire seme-alabak pozoinduta. Hori ere beste... Ze pentsamenduak esan daitezke eta ere irudiak. Irudikatzen duzu zure seme-alabak pozoinduta zure erruz.